Ehizatzeko aukeratuko dituzten harrapakinak ez dira handienak izango, errazenak, sarritan zaharrenak edo gazteenak baizik. Ehizarako erabiliko duten arma azagaia izango da, bultzagailuarekin jaurtikita. Bultzagailuak urrunago eta indar handiagorekin botatzeko aukera ematen dien. Emakumeak eta haurrak ere zortea izan dute. Ezurmuinak badu erabilpen bitxia. Kobabarnean argia erabiltzeak arazoak sortzen ditu. Kobak aire korronte handirik ez badu, berehala kearekin betetzen data. Halere, badute soluzio egoki bat horretarako, animalien ezurmuina atera eta erregai bezala erabili, ezurmuinak erretzerakoan ez baitu iakerik ateratzen. Bere elikadura osatzeko arrantzan ere arituko dira, horretarako ezurrez egindako arrankaziak dituzte. Arrantzak bere elikaduran gero eta garrantzi gehiago hartuko du. Azkenean ehiztariak azaldu dira. Hauek ere badakarte janaria, oraingoan patua lagundute. Denak pozik izango dira, baina hau ez da beti horrela izango.
zenbait kobazulotan aurkitutako lorratzek eta margoek garai honetan kobazulo batzuk santutegiak izan zitezkeela pentsarazten dute. Bertan ziur aski, nolabaiteko erritoak egingo ziren. Labarretako hormak margotzeko, teknika eta kolore desberdinak erabiltzen zituzten. Horrela, beltza lortzeko egurrikatza edo manganesoa erabiltzen zuten. Gorria berriz, burdin oksidoekin. Agureak erabaki du, gaztearen totema zaldia izango dela. Orduan ikasi baitzuen benetako ehiztaria izaten. Gizon. Egistaria. Garai oparoa dau, hauek denak lasai eta alai daude taldearentzat beste aurrera pausu bat eman baita.